Aguaz, ez? Bueno, pentsatzeu ez dakit Tito aspaldin gurekin ikusi gabe. Ez zueta, bueno. Eba! Bueno, zuekin Tito, Titorena! Hey! Tito! Nik enkargatua izan nuen, baina denok izaten zaiozatik. Puta seme batzuk besterik ez gara, peninsularerzekin hasi nintzen oso gazte biziotan. Gero 18 zigarro nire paketeko idearezekin, baina la vida sigue igual esate zuenez. Gaur iruteko edo zein umek, tripi bajaten dut Kaseko kide guztiek probatu dute. Hauxe duk, hauxe. Lego buskorra Pablo, ire gurra zuekin Arrapan nuen, amona gila nintzelarik. Egin gabitzen oraindik, baina la vida sigue igual esaten zuenez. Eta gaur eta biurte bederatzi, eta gumbaroa omen gane iraguna ospatzen Maskarre Hauxe duk, hauxe. Eta gaur beran ez baduzu ikusten Hogeak ergo nau, erontoko komisarian. Lan jaren hau ezin dira gaztezen paratu. Pero lagatik zeutara, txirolara, txirolara, destino perrara, hauxe duk, hauxe, gure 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 destino perrara, hauxe duk, hauxe. Venga.